ekonomia ondo. Auzolana, Arrimar el Hombro, lehen egunetik ardatz izan zuen enpresa honen ibilbideak. 1974an sortu eta 1971an Beasaingo Poian enpresa batekin zen hasierako proiektu horrekin. Goierriko eskualdeaz bitz egin nahi genituen era berean, partekatze proiektu interesgarri batean murgilduta gaudelako, hemengo Orkli, Iriza, Indar, Ine, Kaf, Anpobera, eta horiez aparte, Goierriko eskola, Goieki eta bar, gure artean eta nahiko esperientzia berezia bada ere, hainbat gaietan industrialki partekatze prozesu batean sartuta gaudelako, herrialde ezberdinak konpartituz, bezer ezberdinak konpartituz, ikerketa eta ikasketa ezberdinak konpartituz, eta pentsatzen dugu humiltasunez era berean beste eskualdeentzako ere erreferentzia bat izan litekeela. Zorionak eta urte askotarako izan da dira. Gipuzkoa lurralde berritzaileen artean kokatu eta markadatan aurrera egin duzuelako. Elkarlanerako jarrera da, zalantzarik gabe, Gipuzkoa bereizten duen ezaugarrietako bat. Lurralde berritzailea daukagu. Elkarlanean ari da, administrazioak, enpresak, merkataritza ganbera eta eskualdeetako garapen agentziak. Azkenean gure enpresak kanpora atera daitezen merkatu berrien bila. Anporen historia irakurriz eta Anporen historia ikusiz, azken 50 urte hauetako euskal industriaren historia irakurri egin dut eta ikusi egin dut. Etengabeko aldaketa eta hobekuntzaren historia da, inbertsioa, kalitatea, langileen parte hartzea, mundu zabalera irekitzea, berrikuntza. Hauek dira kooperatiba honen pausuak. Hauek dira ere euskal industriak hazteko, eman beharreko eta ematen ari den pausoak. Anporen ibilbidea oparoa izan da, azken 5 hamarkada hauetan zuen betiko baloreak oinarri hartuta lanean ari zarete etorkizunari begira, indar berritzeko eta hazten jarraitzeko. Badakizue beraz, Jaurlaritzaren laguntza izango duzuen. Azken finean, gure herriaren garapen ekonomikoa eta lehiakortasuna da gure ardatza eta helburua. Mila esker berriz ere eta zorionak bihotzez.